Nik uste dut danok ikusi genuela partida, lehenengo zatean oso ondo jokatu genuen, nik uste dut Valentzia baino gehiago izan ginela, baina beraiek ere bigarren zatean oso ondo jokatu zuten, oso talde ona direla demostratu zuten, eta gehiago sufritu genuen, eta momentu horiek ere pasa behar dira, nik uste dut taldeak partidua aurrera atera zuela asko sufritu zuen arren, baina argi dago taldeak lan oso ona egin zuela, eta importanteena 3 puntuak ziren eta lortu genituen. Nik uste dut egon gauden egoeran asko sufritu behar dugula argi daukagu, eta ikusten ari gara partiduetan badaudela momentu asko non taldeak sufritu behar duen, eta momentu horietatik ere ondo atera behar garela, eta azkeneko 2 partiduetan hori lortu dugu, eta garaipenak beti konfiantza ematen digute, eta horrela jarraitza polita izango lirateke guretzat. Horietan nik oso eroso eta oso pozik jokatzen dut bi tokitan, eta egia da beste egunean gehiago jokatu nuela aurrean, gero aldaketengatik atzean jokatu nuela, eta inolako problemarik gabe, beti jokalariak nahi duguna zelaian egotea da, eta nire kasuan atzean edo aurrean niretzat berdin da.